Hortzekin dugu baldin bada taldie, bizi nahi dut al baldin bada kantiaz. Eta ontxe, justo musika asuntuen sartuko gara, esan moduen gure sekzio exitosuenaz. Ator kantari oier. Eta, hasteko azkeneko kanti gogoratuko gu, zelan gabonetan oporra litxu hartu dugun, komeni da igual gogoratzie, zein izen zan, oierrek abestuan azkeneko kantia. Na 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 na. Bueno, hortxekin jogu, oierren kantzinue, eta... Itxela, finazinu, itxela! Gatzauen asmatzeko, Gatzauen. Bai. Oinarte ez jakinik zein zan, Bai, esango guzta, zein izan da kantua? Fondo no, ipini ez da? Así que alaken. Baina, palitxek fondo nonarren be, nonok ez jageitie. Ja, arrazoi deko ze. Despista basko meninguren bai. Alaken izan. Ez dakigune da taldi, ez dakigu, zein danez. Batzuk aipatu dabe sarietan xirula, mirula ditzen dala taldi, ez dakinik zein. Gupaino gehiago dakizu. Bueno, zozketien gogu. Azteko esan behar da, eta 15 parte hartzaile ekin dugu zela, ezta? Ai, baterio. Eta 15, Jo, jende gogotxu, jakiteko abernok irabasi da ben sortegu. Ja, sarize jendiri guztaiako, zer da iz? Nos da. Bai. Eta 15 parte hartzaile, seguru nau, Euskal Herratian leku askotan, programa askotan egongo dela parte hartzaile gitxi hau, Seguro. Zein zan sarize base zein zan apura gorazteko entzulieri, zer okimi gainon, orekan? Oreka tabernan. Gozari. Hori da. Gozarize orekan orduen irabazlientzako. Gotamos partaide. Gozarize bintzako. Hori da. Sari politxe, zozketien gogu ontxe, hemen deko Wander botiegaz. Izen guztike barruen dauz. Da ipatzeko iguele grabetan gabizela bebai. Gabize grabetan zozketie jagin dizuen dana legal ekinen gabizela. Eta ia sarietan egoten duen bidizua. Hori da. Bueno, Inusente, guruzu nien, Nina, sin Inusente ordue? Bai. Banoie. Venga, Inusente, ai. Bai. Ai. Aldo galazindo. Sorteo antenotario, Enoia un niño erakusten bestia. Irabazlie da, Garazi areitio. Garazi. Erakutsi kamaran, a ber. Ez da tramparik, Kamarara erakutsi biu. Irakurten da? Garazi areition izena. Irakurten da? Hemen deku, lehengo irabazlie, Garazi areitio. Ia, kamarak enfoketan dago. Maiko batek trampak egin dauz pixkat igual, Tongo. Bueno, tramparik ez da lago mesan biogu. Baina, eragin familiarrak, bai mai honetan, maia kanpo tio ez, esan biogu, Oier, gure protagonistien AITB bialdu dagoela. Ai, baterio! Ez da izango da. Horrena entera gara. Bera bialdu dagoen mesutxue, esaten zein dan bere ustez kantie. Orduen, Oierrek argitu biko dau, influenziaren batekon, edo... bera gure dauen premizue jaso, edo... Nik uste edo Oierrek esan bestutzen, lotziaz bakarrik, Ekarri bikuz, egun baten ekarri bikuz, bitor da Oier, bizok bertara, argitzeko asuntua. Egun ematen elkarzita da Oierri, gure protagonisti, eske... Uste bera ala hemen importantinetaiko eta ez da torri sekulonan. Igual katxi eskatuko esku. Ja, Joseba Arginanoa zorre tratuen da bienetik nivela igondako. Oso ondo, igual kanta barrixe entzungo gu, tekniko. Ator kantari Oier. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
na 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 na. Apa, Oier, jode. Aupa, oie. Terrible, Nik esan Itzela, diot, itzela. ni danetan Star Wars tortate. Egunen baten aber Star Wars Ez toketan. dakit gorkun izango da, baina Terrible. terrible, Bai. A ber, batek idearen babadeko, Nik esan biot ideia bat badekotela, A ber, Bestot botako, por si acaso. ez, vale. Ez dakit, eh? Isileke... Ez dakit, lotzatuta dizu. Laixia irratizen introko kantie? Isileke igual? Gure kantia. Edo ez dakigu. Bueno, idearen bat egiten daunak, idatzi dizela... Bai, Twitterren, berez YouTubeko pistarik ez du botako, ez, komentarizuna. tekniko? Igual astien zierra. Astien zier. Astien zier. Ikusten modu. Bai, Ikusten modu jendi... Hotza biziela. Hori da. Da hori da, jendi Ba. jagin dizen, ez? Zer Ba, ikusela sariek, bai Twitter, YouTube bidatzi aldabie, Instagrametik, ez da, Bai. bila bate horri txiot. Igual webgune tipe bai, Bai. webgune Hori da, baiku. bai. Hori da, da bizarretzi igual TikToketik be bai, baina bueno, momentuz... Momentu ez. Beste behin entzungo? Bai, bueno, Ia. ez da. Venga. Bai, Ah, por si acaso. Bierre eskude igual. Venga. Bai, Tenikue bierrin dabil, a ver. tope. Ator kantari Oier. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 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 Na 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 na. Earra Esan benda. biot, hasieran alaken emoten dau, Bai, alaken, da, bai, oinarteko batzuk emoten. Bueno, alaken ez da, hori pizti emongo, alaken ez da. Niri sonago ez da apura bai, la lambada. Horaten duzue? La lambada. Zina ba. Ez da izina la lambada? Ez Joder. dakigu. Igual entzuli La jakingo da, lambada. Teknikoek baina... badakite. Hori da zarra nazlako, parkatu, Ni soneta, hostia, nena zakorta. La lambada, Xena bai, esto deitzen lotzen. zan, el baile peligroso, deitzen zan. Brasileko. Bai. Epa, el baile peligroso. Brasileko kanta zaun. Ondela askoko historia die. Bueno, esan biogu, asertatzen dauenak, edo, bueno, parte hartzen dauenak, gero sosketien gogurrengo hastien, eta sarixe, izango dela, amatza fisioterapiak emondako oparitxo bat, masaje bat izango da. Epa, masaji, Hola. Kategoria. Oso ondo. Osa, saritxek doiez, baina increchendo total, Bai. Galdera badekot, gupe parte hartu aldu edo, nik masaji be gurot, Ez da gizi kantan, Ja. Pagar. Pagaute dinozte teknikuek. Jo. Bueno, gure gozu beste izen bategaz bialdu mesurun bada, zeure Bitxo horrean. Hori da.